pasatzen ari gara eta gauzak korrika eguna. Eman euskara elkarrengana eta joango gara Baiona. Parte hartuta gauza dezagun euskara baita denona. Aupa euskara eta korrika denok ekartzen gaituna. Eman euskara elkarri European, Euskal Herria zeharkatuko du 18. korrikak. Euskara Euskal Herritarrok elkarrekin bizitzeko hizkuntza izan behar duela uste dugu. Euskarak kaleetan bizi behar du, eta geuk ezin diogu kale egin. Euskara babesteko modu onena erabiltzea da, eta soilik euskaraz beteko dira gure ametsak eta mailak. Gora Euskara!